Astelena dugu eta astelenero bezala ona hemen Eusko Ikaskuntzaren txokoa. Gaurkoan musika izanen dugu itzfide eta musikaren barruan konpositore bat, Juan Crisóstomo de Arriaga. Gazte hiltzen Arriaga 20 urterekin, baina naiz eta hori euskal musikaren historiako konpositore handienetakoa konsideratua dago. Arriaga 1806 urteko urtarrilaren 27an jaio zen Bilbon eta Parisen hil zen 1826ko urtarrilaren 17an. Askotan, adituek gehiegi azpimarratu dute Arriagaren prestaketa akademiko eta nolabait ere beste ezaugarri batzuk musikarako zuen erreztasun naturala azpimarratzeko. Dena den azken urteotan aditu hauek zuzendu dute akats txiki hori Parisen bizitako azken urteetan jasotako formakuntza handia izan zelako. Jose Ignacio Usabiaga, Euskadiko Orkestrako zuzendari artistikoak eman dizkigu Arriagari buruzko datu batzuk. Guk uste, euskal autoretatik dudik gabe esanguratsuenetakoa dela Arriaga. Aurten bertan, 10. Euskadiko Orkestrak daukan kolekziotikan, euskal kompositorien kolekziotikan 10. diska grabatuko dugu eta Arriagari dedikatu dagoengo da. Arriaga esan bezala oso gazte hil zen, 20 urterekin, eta inork ez daki noraino iritsi zitekeen Parisen hil zen, estudiatzen ari zela hendikan, ja figura esanguratsua zen, baino noarea iritsiko zen ez dakigu. Zenbat lan inzun, obra batzuk ezautzen dira, beste batzuk ez dira ezautzen galdin dira tamalez, baino idatzizuna oso ondo idatzita dago, eta adierazgarria segurazki bere kuartetoak izango dira, eta musika klasikoan munduan oso ezaguna dira Europan eta internazionalki Arriagaren lan horiek. Eta dudik gabe euskal autoren artean garrantzitsuena zaila da esaten duen bezala, baina oso garrantzitsua izan da. Tamalez bizitza laburra izan zuen. Aitaren handik jaso zituen lehen klaseak Berritxuko Elizako organista zen hau. Ondorean eta aurraren musikarako doaiak ikusita, Santioko musika kaperako Faustino Sanzen disipulu izatea lortu zuen. Hamaika urte besterik ez zituela, Nada y Mucho oktetoa konposatu zuen, trompa, soka, gitarra eta pianorako. Honen ondoren, gizabereko beste obra batzuk ere egin zituen eta 13 urterekin obra handizkoago bat konposatu zuen. Esklabu zoriontsuak izeneko opera 1819an eta esan dizuegun bezala 13 urterekin. Obra hau egin ondoren, opera hau konposatu ondoren erabaki zuten Parisera abiatzea ikasketak eta bukatzera. 15 urterekin joan zen Parisa eta bertan burutu zituen kontrapunto, fuga eta bibolin ikasketak. Gainera esan beharra da 2 urte ikasten egon ondoren ikasgai horien irakasle bihurtu zela. Obra garrantzitsuak konposatu zituen Parisen eta heriotza ere goiz etorri zitzaion 20 urterekin. Honen ondorioz urte askoan ezkutuan izan da Arriagaren obra, musikariaren oinordeko batek argitara eman zuen arte. Bestela, Arriagaren obrari dagokionez, 3 genero handi jorratu zituela esan dezakegu, obra erlijiosoa, sinfonikoa eta dramatikoa.
osotara 23 pieza izan daitezkela uste da. Eta musikari Arriagak egin dizkion aportazioen artean, esklabuz zoriontsuen sinfonian elementu berri eta originalak sartu zituen, rondo moduko mugimenduak edo gai edo motiboen orden aldaketa. Hori beraz Juan Crisostomo Arriagaren inguruan gaurkoan kontatu dizueguna. Eta gogoratu informazio gehiago Eusko Ikaskuntzari buruzkoa 3 webikoitza euskoikaskuntza.org elbidean izanen duzuela. Bitartean, Arriagaren musikarekin utziko zaituztegu.